Afrika ekialdeko komunitatetan, krokodiloak eta pertsonak ibaiaren menpe daude bizirik irauteko, eta elkarrekin bizitzen ikasi dute, beren bizimodua arriskoan jarri gabe. Baina hango herritarrek aurre egin behar diote orain elkar bizitza horren krisiari. Espezie ezezagun bat agertu baita aurrertzean, krokodilo beltz bat, eta umeak eta zarrak jaten hasi da. Kanoetan, eskuekin arraun egiten duten arrantzaleak beldurtuta daude zareak biltzera doazenean arriskuarengatik. Esaten dute, tana ibaitik, krokodilo beltz handiago bat ekarri zutela onan duela urte batzuk. Eta haren kumeek eraso egiten diete animaliei, baina baitan eskatu hieren garbitzeko edo ura hartzeko ibaira sartzen direnean. Duelagun batzuk, krokodilo batek neskato bat eraman zuen, hemen Katuiten Kenian biziden komunitateko aur bat. Oraindik ez dute aurkitu neskatoaren gorpuzkirik. Komunitate horretako jendeak ez du euriaz edo ibaiaz beste uriturririk, eta eure hartzean ibili ohi diran bizitza basatiarekin batera bizi diran. Apo kwa kapitara kwa kupolisi chini. Hii ingine ya sasa ya juzi hapa. Mamba ingine ya likula mse kwa hiyo malema hiko hapo. Labu ya kapela kwa huko kabaraneti. Ilitolewa hii mamba huko Tanariba huko. Ndo ililetwa kwa hapa ndio alianza sasa kuanza kukula mbuzi. Hata watu sasa ndio ameanza kukula watu. Kuna kuingia sasa kwa hiyo maji katikati hapo mpaka hapa hiko. Urertz basotzuetan arrantzalek harriak eta makiak eraman behar dituzte kanoetan, krokodriloetatik eta hipopotamoetatik babesteko. Hemen eraz egin zioten neskatoari abuztuaren 9an. Animaliak ere etortzen dira pastero honetara gura edatera, eta eskolatu gabeko ume zaindariek hartatzen dituzte. Komunitate ia guztia langabezian dago, eta losilirena bezalako bizimodu bat bilatzen du. Gazkia batotan aglia. Denika kinbia. Nuko kinbia nikapata mtuto eko. Pande hile amechukuliwa. Kakimbisa mbaka kwa hile miti. Tukajaribu kupita hivi, diyo hii kiboko yuko karibu hapu tena. Tukatoka hapu, tukasema nini tutatusaidia. Tukimbia kwa serikali. Tukapata kitu. Mbaka saa hii, mbaka hata leo asubuhi tukataputa. Zeropen amak, hau da krokodriloak atzemandako umearen amak, eskubidea leukake gobernuaren kalte ordaina jasotzeko, baina ez dakite seguro jasoko ote duten. Krokodriloak jaten dituzten animaliengatik ez dute jasotzen kalte ordainik, eta askoz gehiago behar dute langabeziak itota dagoelako komunitatea. Zuan faina tu ileak imileiago tu, lakin ez da gara faina gaiti ez zena eta muilago jauna. Hata ni gulia tu. Kasi gani wanafanya? Ni gulia tu. Hapa ndio mtoni, hakuna mahali ingine. Mtoto alitoka shule, akakuja kuchota maji. Sasa kwa ile hali alikuwa anachota maji. Sasa na mama ikamshika. Sasa sisi tuko na usuna na hiyo mtoto kwa sababu tulikuwa tunampenda sana. Hau da komunitateko emakumeen jarduera nagusietako bat, beren frustrazioak ahazteko likore bat egitea. Baina trebetasun handiak dituzte, eszena honetan ikusten aldenez, txerotiren hiru jaurtiketak ituaren erdira doaz. Krokodriloak apartatu egin dira urertze honetatik, edo urazpian eskutatu dira. Jakingo balute bezala gizakiak bilatzen ari direla neskatoa hil zuen krokodriloa. Ibaiko faunarekin elkarbizitza harreman bat sortu izanaren talentua dute. Adibidez, bertako krokodriloen jakin nagusia arraina da, eta gizakiek kultura hori sustatu dute, arrainen barrukiak naturara itzuliz. Jardun horrek erakarrita hurbiltzen dira krokodriloak ertzera, eta mantso itzaroten dute. Oreka zaila da, eta hizkuntza berezi batekin eraiki ziren mugak. Funtzionatu du, krokodrilo ezizaguna agertu den arte.